Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Euskal Herriko musika talderik onena da Lukiek. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Ba oso ados, Lukiek dala Euskal Herriko talderiko berena. Baina... Kamen baina badago. Bai, baina. Ez nago ados, ja. Ez nago ados, ja. Nik uste, esaldi borobilagoa da. Euskal Herriko musika talde Herriko onena zuzenekotan. Hor bai, hor ja eroso sentitzen naiz. Baina, bueno, onartzen dut Euskal Herriko talderik onena dela esaten duen jendia, Ba, justo hori entzuten ez hori gara. Bai? Bai, kotxean izargiari eta DJ. Ez egon prestauta, Bueno, kantu bat, Bueno. Amaitxu leik... Ingeles ematen duna, Bai, guztiak emote dute ingeles, ez? Bai. Haien gaitasuna bizkaiera eta ingelesa, Oiek entzun dituzu Ipar Eskual Herrian, pasadan hastian. Ipar Eskual Herrian, pasaden hastian. Zinaten joan Ziburutikan... Ziburuko azoka, zena duzu? Durango azoka eta gero dagoen azokariko onena? Gero ez zinaten Lukiek ikustea joan? Ni. Zeu bakarrik, azpeitia azkoitia. Beste guztiak Kaskainera. Hor beste zeu. Hor beste zeu. Eta zu juntzinen azpeitira. Azpeitiko agusto bateko festak ematutela Bilboko festak. Lukiek, hola esan da ere emateo azpeitiarra. Lukiek. Lupille eta Lupilla jartzeko. Zeria bizkaitarrak. Oso, bai. Ongia. Abeslaria da... Abeslaria urrunetik... Dirudik ebin. Bai. Benetan? Ez urbildu larrei. Baina distantzia erdia nola niego nintzena. Bai. Tarte batzutan. Bai. Zu hola pizka jantzita... Ondo? Hipster? Bai. Hipster... Bai, baina ez baina bai. Bai, hori da, bai. Osa, galtzerdiak desente ikusi behar dira. Ez, parakan amaiera goi samar. Osa, txorkatitatik gora. Ziklista modernoak ezela. Hori. Modan dago galtzerdiak erakustea ere. Gauza zabalak. Bai. Errorito hori. Ez dauka bizarra tipoak, nik normalean bizarra daukat. Baina Josu Simunek asko aldatzen da Luka, Bai, hori egia da. Ni aspaldian ez hainbeste. Ja. Naiz eta pixka bat kebintzen nabilen. Bueno, oiko kebina, ez? Itzultzen. Bai. Erroetara. Bai, hori da. Bai. Claro. Iba, por cierto, Josu Simun eta Miren Lore da arreba, ez? Loren Ekane. Hostia, Loren Ekane. Vale. Dian Euskal Herriko anai arreba favoritoak. Bai? Bai. Argaratu pixkat? Josu Simun eta nola zauzu? Loren Ekane. Baina zenbat izan dazkate bi pertsona. Zin komposatuak dauzkate. Segura zoa PNV-koa fijo. Ez? Beregin ama da idazlia da. Josu Jon hartuta zegoelako. Hau Josu. Biela beitia, abezela da. Hori. Otia, ozak jo ama edo. O bizilaguna, o zentzaia, o. Eta zinde izan PNV-ko idazloa baldin bada? Ja, bai, igual bai. Bai. Esan bat. Zer? Esan bat. Idazle bat? Bai, euskeraz, Euskeraz? Bai. Talderdikoa. Irantzu barela. Irantzu barela PNV-koa. PNV-koa? Ez dakit ez, hori ez. Eta hori euskeraz noiz irakurri duzu? Irakurri? Bai. Ez, nik irakurri ez. Irakurri diozu, zuk euskeraz, bera, ikusi duzu. Hostia. Ja, ezagizien izan daiken, nola... PNV-ko idazle bat? Bai. PNV-koa ematen duna... Agian urbildu gintezke, baina... Baina PNV-koa... Ja, igual ez toz idazle asko, ez? Bueno, bertxolaritzen bezala, ez? Egon, intimitatean, ez? Ez que arte mundua orokorren ez dauka joera progrorreak bezala. Arte munduak. Hori da. Piskat, antisistema. Bai, hola, kutsu kritikoa, estatukuaren, piskat beti ertzak... Euskarazkeriak eta euskaraz, katastrok. Euskarazko zorkuntza behar du, euskaraz jakitea, beraz, penoberen zati handi bat kanpo behatzea, eta besteak, pues, bueno...
Nik uste konkisari begira dagoela gehiago. Naiz eta, etxe bilduko gehiengoare konkisari begirare badagoela. Baina gehiago, baten bat, salbuzpena gehiago daude. Ez? Ezker, euskaltzale hortan. Horregatik kesu ziren, korrikan amaieran irakurri zuten zazpi hoien perfilaz, ez? Zazpi zian, ez? Zazpi euskarria, zazpi herrialdetakoa, baina ezak zazpi zian, o... Eta ze perfil zuten? Zazpi herrialdetakoa, baina nola horrezkatzen da. Bazegon bat... Ez dakik goi eta Nafarroak... Karo, hori bat. Agian bat. Zazpi asko iruditzen zaizkit argazkia, baina izango zian. Eta agian bost ziren araba aztuzteelako, ez? Araba Pasaia bost. Gipuzko bahia lau. Gipuzko, bueno, zido, zazpi. Hernaniko hiru eta... Eta zeatik esatu zian, progregiak zirelako? Edo progreak edo... Oso lerratuta. Bai, etak jarri zituelako. Etak jarri zituelako. Espaldiz da, bueno, aitzegin zen duten etari buruz, ez? Bueno, noiz ez? Ja. Ikusi nuen, aita zer da, eta edo, bai, hori da. Zu, ezagutu zenuen? Eta, bai, noski. Bai, eta ze mauz? Ondo ero izatzen, o... Bueno... A ver, bere gauzaz eskan. Ja. Zezen, hola, humilla, arrogantea... Ez que ni arau, bueno, kontrolek igual, ez da egit. Izerak eman gabe... Ui. Ni nintzen hor, amnistia denuntzat, eta... Hola, bai, 15 urtekin da, hola. Eran basekin, ezagun batek esan zidan... Botxe horrekin beldurra maten kontako duzuna, eh? Bai, komunikaua. Izarren komunikaua. Orduan, niri 15 urtekin hor, gora eta kasi, bai, hor estilo hortan lerrotuta. Eta basekin, gertuko pertsonatek esan zidan, bere familia mehatxatuta zegoela etangatik. Ja. Eta orduan esan eta ja hor, bueno, bai, ambivalentzia eta gauza eta... Bai. Orduan, ideologiak etzukan hainbeste pixu zuregan, baizik eta egitxago, erlazio afektiboak eta... Gertutasunak, hori da. Claro. Ba, ez zer pentsatu, eman zidan, zanen, zerratik ez deitze egiten honi buruz. Nire ere gertatzen zaitu, violentziaren aldeko agua honaiz, gero eta urrunago da honean. Urbiltzen denean, ez dakiz zerratik, azten naiz beste alde bati begira. Bai. Ez dakit, ez dakit jendartean bizitzaren misterioak, dira horiek. Bai. Eta zein zegoen mehatxatuta? Ez noia esatera. Baka, noiz hasi alda. Itzaiten. Bai, baina itzaiten benetan. Ez orain bezala, galdetzen dietenean eskabertarako eta karo, hor ikusten di arpegia de karo, zu eta alde zinen, bueno, a ver, hemen violentzia guztiak hartu berdia kontutan. Nahi dugu etorkizun bat, inderkari gabeko, eta inor, gorrotuan ezi. Bai, baina ze. Eta karo, hor, desventajan zaude. Publikoki. A ber, nola defenditzen duzun nadain gauza bat beste. Baina ez dakizin bat urte pasabar diren. Aurrekoan, familiako bat kontatu zen anekdota bat, eta pentsatu ditzaidan pixkat paradogikoa, ez? Etaren garaiko paradoxak. Adibidez, oinatin kuartela dago, eta zegoen. Eta lehen guardia zibil bat, garai baten ibiltzen obentzen tabernatan bera bakarrik lasai asko. Eta orduan... Bere, bai, 2000-garren hamarkadan imagina. Garai honetan. Garai honetan. Eta, lasai asko ibiltzen zen, eta orduan, ingurukoek beste poteatzaile batzuek esaten zioten. Zu bakitzu, oza, zesa ditzen, hola, lasai bakarrik, zu bakitzu hemen alzaizun gertatu. Zer dagoen hemen? Tipo lasai zegoen, ez baina nik semea daukat, eta... Trafikoko guardia zibila nahi. Ez da gizate bihalu zuten behaldetik ona eta bere pixkatola oso inusente bezala, baina ni semea daukat eta ez da gizeni, hola, pixkatola. Semea crossfiteroa, eta orduan, bere inguruak gomendatzen zion ez ibirri horrela, baina aldi berean bere ingurukoa zen esker, oza, hori gomendatzen zion jentea zen eskerra hartzalekoa. Hau da, estrategia... Biek gomendatzen ziete? Bale. Osa, bertako jentea lokalek... Bai, Kevinek. Ez baina, Kevinek, bertako Kevinek, esaten zioten ez ibiltzeko horrela. Baina bertako Kevin horiek ziren ezkerra bertzalekoak. Hau da, estrategia armatuaren, ez? Gertuen zeudenak. Politikoki hor kokatuta zeudenak.
Ja. Eta orduan, zu kokatuta zauden, ez? Modu baten bandoko horrek zu eziltzeko, Bai. ez? Osa, pixka paradoja ikustu ez? A ber, nik ez dut nahi, baina jarretzen bazu, hola, agian apika behar bada. Ni lerrokatuta nagoen estrategiak hile ingo zaitu. Hori da, estrategia. Ja. Lerro batek, estrategian lerro batek, emango dizu Hoi kuriosua, ez? Ja. giza teria. Bai, Gertutasuna. hori da. Bai. Claro, politiko, oza, urruntasunetik esango zen, eta pikolo bat irutzen bada hortik eta maiera, bueno, bera jakingo du. Pin pam pon. Baina gero ikustezu hor, Kau, esagutzen duzu. bere miseriekin, eta bondadekin, eta gian esatezu, Bai. Baitu pikolo... Eta beak esaten zuen, esaten didate kuartelean, esaten didate, ez horrela zibiltzeko, baina, eskeri, hola pixkatorla. Gertutasunak lotuta kaf daukagu hor. Enpresa balitz Madrildarra, lasai asko kritikatuko genuke. Nago ez? Eta horregatik ez du kritikatzen. Urbil dauzkagu lagunak, ezagunak, enpresa, zakize. Eta zeinak ez du kritikatzen kaf. Kritikatu bai, baina, bueno... Ez que hor goierri, zu gainera goierri aldekoa zaela, uepa. Jotzia, hemen dator bingen. Hartu. Gero itzen bagenon bingen ez, baina horregatu zaigu. Izar, hartu. Guardia Zibila igual. Guardia Zibila nik uste dut esate ziola, ez zaitut nahi hil horregatik joan zaitez kuartelera. Ez? Ez da ez zaitu nahi hilnik, baizik eta... Ja te digo, ziote lehenengo pertsona ez dut ustitzen goziotenik. Bat nera aita zen. Eni telefono. Bai, nahita ez da izan inoiz, etakoa. Honen pizkat borrokaen arira eta entzun duzu Pradalesek esan dauena? Zer esan du? Esan dozu, ze? Zinda, hori zinda. Kartzelan inaugurazioa zaukan gaur, ez, zubietan. Bai? Ja, 5 pertsona suizidatu dira. Ez hori... Hostia, hori izango zen, Bueno, erran nahi baita. Deigarria. Gazteizeko atzeko izen badauka, ez? Zabaiakoa. Zabaia, Zubieta... Bai, 5 pertsona. En fin. Eta zer esan du? Eta Oskar ondi hori. 5 pertsonaren datu hori zer da? 5 pertsona uste da suizidatu dirala ja da Gazteizeko... Zabaian. Bai, Zabaian. Espetxean. Noiztik. Insanetik. Nahiko berria omen da. Insanetik. Ez? Nik uste desente gehiago esango diela. Bai? Bale. Esango nuke, baina, bueno... Baina Pradalesek horri buruz itzein du, ez? Ez, Pradalesena, borrokaen arira esan dau, borroka eta jaiak, entzun duzu beti danik ez, jaiak bai, borroka ere bai. Bai, entzun da, kot hori. Eta entzun duzu Pradales esan dauen. Nik ezagutzen dut hori asmatuzuna. Bai? Baina ezin da. Bueno, Jon Maia. Maia, ezin da zer? Ez hori honi izango zen. Agertuko baritze. Ezin duzu esan? Azken aldion desenta agertu da, Bai? Zarroko nitzen genuen hortaz? Aipatuen genuen, baina dantzaria? Naiz, derrial. Bale. Egin diot elkarrizketak beste Jon Maiaren arira. Paizea. Ezea. A ber, nola bizizan du. Diario Fatxo izan zela, herriko komunikabidean noski. Pues bueno, Nola hartu du, jendean hastea nola eragin dion berari? Agertu behar izan da publikoki, bueno, bere Instagramen. Esan ez, eskerrik asko, egun hauetan, babestu nahuztuen guztioi. Vale, txoine, Oskarreri igual hemen adieraz, ez? Bai, azaldu behar kontestua. Oskar daude, Jon Maia Euskal Herrian, bat da bertxolaria eta gauza gehiago eta beste dantzaria, eta Eta txungoa da bere greimiokoa. Bueno, txungoa barkatu, bandik ez dago epaituta, baina, bueno. Euskal Herri dantzaria da, ez? Claro, bale, Oskar. Bai, zure gremiokoa den Jon Maia zer egin dute salatu? Gauza zatarrak egin ditu urte luzez. Bai? Bai. Bai, gizu ze gauza? Guruzu detaia jakin? Hori ez dute oso ondo... Azaldu, ez dute lagun. Bale, ez badut azaldu, ni gutxiago naiz hori azaltzeko. Bai. Eta, Y eta I latina baten arteko ezberdintasunak, batzutan, herri honetan ez dauden garbi. Ja. Eta ziren gu parra egiten genuen, baina esango nuke baten ez dela oso pasarte politarik izan. Osa, inkluso nik erdi ulertu nionez. Zein, Jon Maia derriaguani. Arrokoan, bai. Eta udalen batean planteatzeraino haien kontratua etetzea. Bai? Jon Maia. Bai. Asko esaten dugu, herri honetan dagoen klase politikoa, baldin badagoela, porque...
Osea, ze momentutan... Ja. Da, gure gana jo zuten bezala kontzertua nahi zuten haiek, ez? Bai, hori da. Berandoi romeria. Patxangeo, romeria. Da, gure gana, ez, kontaktua, berdina. Baina, bueno, gu beste liga batean. Bai, hori da, bai. Ez? Oso top. Eta hau zerta zetorren? Pradalesek ezan Bai, Pradales da jo maia. Bai, horren partez. Ez da hitxarren arira esan zuen. Jo, betiaren entzuten da txosnagunean, edo, bueno, hau ez du, jaietan entzuten dela. Jaia bai, borroka ere bai. Lehen bai. Baina nik beti pentsatu izan dut, jaietan, jai. Hori ere... Jaietan, jai. Berak egiten duen bezala. Hori beak. Jaia bai, borroka ere bai, nik hori zut segura ulertu, jaietan, jai. Jai bakarri, borroka ez jai, behar da. Hori ezen izan PNV-koen erantzuna tipo lelo bezala. Jaietan jai. Jaia bai, borrokare bairi. Bai, jaietan jai. Ja. Ez que ezagun egiten zaituen aipatu duzunean, Eta borroketan, kao, eske, penoko ez dute borroka egiten, ez? Bueno, egiten badute da... Borroka? Bai, tipoi bauka, penueko horrek hilea suelto ez. Nazagazti? Bai, horrek adibidez... No falla, Mucho se gutxi behar dan, Horrek sozialismoan kontra egiten du borroka. Horrek oso artikulo... Bai, Venezuela alde ere egiten du borroka. Bai. Venezuela, bere Venezuela alde. Bai, nik irakurri dizkiot horrei artikulu batzuk, el diario vasco kontabla, bai dauka gorrota hundia. Bai, Sozialismoari, bai. Sozialismoari? Bai. Oroar. Bai, oroar ez dakit, bai. Zergatekote. Bai. Jaietan jai. Bueno, badu. Gero hortaz, lotu dezake horrekin eba, zue. Uda heldu da, eta beste klasiko bat etorri da berekin batera. Tazin da uda guztietako klasiko. Beroa da bat, bai, oso ondo. Baina hori ja... DJ Bull. DJ Bull oso klasikoa da, festa... ETS, Z... Hori €1.000. Hori ere atera da hortik, nahi bezue hortaz bitu. Ez da hori, baina, bueno, jake aipatu duzun, Muguruzo kesu da, ez? Kesatu da. Bai, Muguruzo bai. Horretik berri lastiontan hitzegin izan da gai horrekin. 100.000 pavo eman dizkiote... ETS-eri. Zatik esatu, beak inoiz ez du lakorik obratu? Bueno, hori ja, Kevin... Gaur egunez, behintzat. Hori esan du, berak. Hori zehazki dut uste, ez? Hori ni jarri dio. Esan behar zuen, aspaldiz de jasa, hori izan gatu zeian, ez? Ez dut uste. Ez dut uste. A ver. 100.000 pavo, eman dizkiotela bai de Facebook, ETS-eri. Madrid eta Bartzelonara euskaldunak eramateagatik. Bueno, euskal kultura zabaltzeagatik. Naizta, bueno, gero ikusi nahiko nuke ze zabaldun. Eta gero dago beste programa bat, nik ez dakit zein den programa hori, musikalia laguntzeko, jarlo txirlak banatzen du zerbait, eta daude programa horretan 150.000 pavo. Eta banatzen dira, zen bazien. Beste 160, ez, gutxiago igual. 47 proiekturen artean, banatzen da 150.000 pavo. Hori da. Orduan, egiten basu, 47 zati 150.000. Zen jaso duten musika talde bakoitza bide horretatik. Eta gero, aparte, Hori zer da, beste laguntza hauek bezala maite zaitut miren azkarate 300.000 euroren truke, horra bestia zeon. Bai, gero hori. Hori da laguntza igualak izango dira, zeko purutan bat egiten dute, edo ez, edo beste zerbait. Ze esatekena. Nola zan kanta? Ze esatekena kanta. Miren azkarate... 300.000 euroren truke. 300, seguro? Joder, esango Bai, hola san. Posto 1.000 ere ondo gatzen da, Posto 1.000... Ez 300.000 san. Bai, 300.000. Ez dakizu hori... Baina, zetak eri ez diote eman milioi bat? Bai, gero dago aparte hori. Bai, milioi bat. Bai, ere San Mameseko mitoaroaren gatik. Nor, kaletikek? Ez jaurratxu. Bueno, berdinak. Giratu da olkia eta indu. Zer nahi duzu hain? Kutxaban, atletik, zer nahi duzu hain? Eta dago polemika 1.000.000 euroatik eta beste atletik 1.000.000 euro. Eta horregatik ez dago polemika? Hontan ez du aipatu, zuzenean, imaginatzen dut lehiak eta bezala izango diela biak edo hola. Bai, hori zetak ez da gertu, baina eta zerena azkena izan denez, bai. Eta ez da gustau.
Jo, justo ETS entzuten naturik gara, bai. Hori ere bai. Eta komentau du, Entol Sarmiento oso izen txarra dela. Zeba? Bueno, bere garaian, ez? Ukizun bere... Gazteak hor elkartu eta... Ez, gaziren izango zen hor litroka egiten zituzten gazte batzuk, gazi ziren ekerriko auzotan, eta kao, asuntoa da, etzekitela onaino iritsiko zirela jakingo balute, kao. Eta ez dakizu ja, atzera... Horregatik eta ez erabiltzen da, segurazki. Ja, eta eskakeitan bezala, ja ez dutela eska egiten. Ez? Ez? Azkenengo dizka etzan eska. Zeite dute? Keitan. Bai, entzundakot hori, ez dakot entzunda eskakeitan, baina entzundakot konversiño hori. Baina, eta gero ETS dago justos días siglak enfermedad transmisión sexual. Bai, igual horretik dago txistea, hor dago txistea. Gaztetan ez dut uste, ez? Hainbesterako emango zietenik. Ez. Sarmiento da, ostiako bat aurpegian, ez? Hori da, ez? Azkelen izarre galdetu dit eta... Tol Sarmiento, hori da. Ni Barakaldeko gure erderan, esango nuke... Nik lehenbizeko aldian zuen. Bai, nik hori esango nuke dela, baina... Pero Sarmiento bera da, osea, ez? Matxadarrak, osea, brasa aiteko... Hori. Eta justo ara barri riosakoak izan da, zirkula itxiten da. Bai, ez da? Bueno, zuge txarra, zin da? Udako zuge txarra. Kulebrak. Herriko jaixak. Bai, eta? GKS, badago hori, ostra. Txosnak. Bai, Vale. A ber, ostra, artista pillo batek babestu dutela. Hori. Bai. Jaietan jaia borrokare bai, jaietan jai batzuk. Pradales versus beste batzuk, bueno, zein adien jaiak, norka nintzen duen men, nor jartzen du betua da. Eta daude zeak, Bilbon eta Gasteizen, edo oroar. Oroar, ez, guztietan ez da, baina, bueno, hiedean nagusienetakoak, ez? Ze Donostin eta hola, ez? Donostin txosnak piraten zea, eta horko fadia, eta ez dakitore hor diluituta. Baina, bueno, zezan barun, hori manifesto bat ez zutela, ez? Bai. Laurehun eta 50 lagun, sinatuta, tartean oinetik ordezkaritzare egon zan. Bai, sí. No, ez. Ja ez da oinetik, nietzako ja beti oinetik geratuka, Evaristo. Bai. Agurain eta gero. Eta Evaristoko hori firmau inoen? Evaristo, Pantxoa eta Pello, daudela horrolain. Fire, ora? Nik uste nahi dutela GKS-en sartu, ja. Kontzerta eman dute ja? Agur kontzertu? Urrengo urtean da, 27an. Urrengo urtean da. Bai. Hostia, tu. Oker espanagoa. Hore, Pantxoak eta Pello dagote kantu bat sozialismoaren alde esplizituki. Gordinki. Ja. Claro, ya atzera egiteko berandu da, tipo Entol Sarmiento izen aldatzea, zaila denez, pero jago ya bestu zuten ez esango. Freskatzen badigute, sozialismoen aldeko bakarrak. Eñate Lorrieta, Sarri, Toti, Ituño, Muguruzo berriro, eta lako Laureon eta Berroita Mar. Eta ustutu hendik ez dutela osandirik... Ez da asko mugitu, bueno. Aserrea bai. Hemen aserrea dagoen azkenen, zen da pingen. Horregatik atea da gai hau? Ez dakit ja. Pringen. Baina zu zer esan. Ertzainan flotillako harreraz geroztik hitz egin du berriro? Flotillakoa gertatu zen. Bai. Gero, atea zen defentsan, noski. Eta ikusita ja, pizkaten zerrona segola zintzuela hortik atera, atea zuen etaren komodina. Hemen beti dani, papapi, flotillarekin lotzeko. Claro, ertzaintzaren aurkako erra dagoela, eta dago kampaina bat, udaro, eta hola gure kontra, eta hasi zen, jaunen izango zen, abesten hasi izan balitz, baina, bueno, abestu zuen, kontatu zuen. 950 lagun hauek sinatu duten manifestuaren arira, sortu duten abestiaren zati bat. Leloa edo. Zipaioak, esan dezagun, ez dituen agusten oso demokratiko batean. Gero jarri bukaeran. Bai, hori da. Hori da, gero maian jarriko du. Gero, agian zentzulatuko dituzte. Eta guze, bat egiten dugu manifestuarekin, ez bai, edo zer? Txoin, horren aguazen epringeni egurra matea, eta gero sartzen geha. Errezagoa dela. Eta, karo, hori, posizten gustatu GKS-eko eta erantzun zieten. Baina gero ara non, bera agertu da, endela gutxi,
GKS, bera pertsonalki, GKS festetan egotean alde dagoela. Osa, ez du lertzen... Beto hori zergatik. Mende honetan, oendik jai horretietan, betoak egotea honetan. Hori bingen, berak. Hori bringen publikoki. Zergatik, ote? Bai, ikusten zaio berari oso sozialista eta koordinadora, baina... Eta gainera bandela gutxi gaixoa, ja horrekin nahikoa ez, artiumetik bota indute. Azte burutan gaixoa. Zer, erakusketa bat ikusten izan, hasi izan podi baliatzen da bota... Palestina batena. Eta batzuk horretu dira, jarrekoan, zeudenetako batzuk agian, zeudelako, loio gore portuan, ostiatu zitunak bere... Baina zertan zeu, bera zea izan, evento bat... Bera, politikaren egiten. Osea, mai buru edo lo que sea. Bai. Eta batzuk hasi zitzaizkion, oldarka. Itzez, Ja, ez que dena ezin da, zino zujipoitu flotillakoak eta joan museo batera, prestinen aldeko erakusketa batera, ez. Bueno, dena ezin da. Hori egin azaldu zaio berari. GKS-eren txosna batera jun, bai, bera alde dago. Bera jutaren alde zago, bera dago, paratzearen alde. Paratzearen alde, hori da. Txosna kantolatu, mesedez. Edo zeinek, jartzeko moduan. Bai, osea, jartzen dute desokupa txosna, zingaragu, jaietan jai. Ez? Oñatin lehen jartzen zuten razinek, la kotxe mundu... Ja, hori izan dago desokupatik gertez. Bere garen jaleo hau zen gaina. Bere garen jaleo hau zen zer gazte asambladatik, bueno, txosna batzordetik berez. Bota zituzten razinero bat? Bai, debekatu, bai. Zeba? Bai, ni justo gai hortan horren egon. Zeba? Bertako dirua borroketarako bideratzea nahi genuelako batzuk. Eta beraiek... Tuboskate berrik erosteko. Tubardo berri bat. Eta orduan hor muga bat jarri zen eta erabaki zen eurak mugatik kanpo zeudela. Baina beraiek zertako nahi zuten baliatu beraientzat. Bai, euran kolektiboa. Beste guztiek... Karrerak eta... Beste guztiek bezala ze. Karo. Ameria. Horretazan. Gero ordua zegoen, eta orduan errokaldekoak, errokalde ziren musika lokalak eta hola. Erroka. Bai, roka eta ze. Orduan razinetoak ez eta ze. Eta roka egiten duten peña hori... Osa, muga bat jarri zan, bat botatzeko. Bai. Motzean. Bai. Vale. Polemiko izan zen, pentsatzen dut. Bai, potente izan zen gero relazio interpersonaletan galerak eta sarreak eta ez dakiz eta anai arteko sestrak eta artikulu publikoak herriko... Edabidetan... Ja, bueno... betiko asuntoa dago, ez? Lehenengo razinetoa kanpora, gero GKS, beti denik egon da... Bai, berez gu hasi ginen betoarekin. Eta orduan oin, ja GKS-ena da gauza normal gure eta gero. Ja, guk apurtu gen, ez? Lehenengo harritxoa jarri genuen, eta horrek egin bazuten razinetoekin, guk ere bai... Eta GKS-en betoa zergati da zehazki? Nik ez dakit. Agian galderan, bertan dago erantzuna. Ez dakiz den, Nik ez dakit zer da bilen gertatzen. Osa, klar, obviamente badaude ez, badago pike politiko bat, bi estrategia diferente dagoelako, hori hor dago. Esango nuke baiet. Hori hor dago. Eta gero, beste alde dago hor, atzenengo urtetan gertatu diren... Baitasun ezak. Bai. Osa, egiteko modu batzu nik uste, aparte ideologia politiko eta movida horrek, gero hor daude beste gauza batzuk minak tarteko eta ondorioz, ez dakit. Nik hola, zehazki ez dakit. Claro, zan behar da, pues hombre, jai herriko gehienen kontrola, edo gehiengoa, pues eskera bertaren bueltan egon da. Hori ala da, irabazita. Osea, hori da zertuti gerori. Baina, bueno, arkako erra ere ez dago bakarrik eskera bertaren barruan. Hori ere izan behar da. Ze beste batzuk ere, pues... Aserrea daude, zenbait herritan hauen jokatzeko era, pues anda pizkat... Troiako zaldiarena. Bueno, o rafinetoak, osea, tubardoa jarri eta gainetik pasa, eta listo, hori eta bainor, ni izan ezik. Bai, claro, eta orduan, dagoaz, zentzu hortan, bai. Baina, bestetik ere zen behar da, nola da, erderazko ze hori, bota ezalarria, nola da? Lehen pekatariak. Bai, alako zer, ez? Bueno. A ver, ni ja bizitzan beto bat jarri dut. Osa, que orduan ni ja lehenengo pekataria naiz. Bai, bakarra, Hori izan da zure beto bakarra? Beto kolektibo. Beto kolektiboa, bai. Baina,
horren ardura nik badaukat. Ja. Da mutu egiten naizela, hombre, oingoz ez, baina Ja. joango gara hitz egiten. Bueno, pues hor da biltza. Ja. Gu ez aspertzeko lanean esperingen. Alda izan hipotesia dago, Osea, ez daude lerrokatuta feminismoan adibidez hauek, ez? Koordinakunde sozialistakoak. Zela feminismo. Orduan igual ez da egite protokoloak eta guzti hori. Supongo bat egingo... Erasoen kontrako Bai. Oinatin ez dago arazo izan zurten. Ja, egia da. Baina, bueno, ez da egit igual... Claro, es que lekut tokira be, diferentzia hondi Ez que jeka izan igustu de hongo dela... baten bat, pixkat, susmagarria ez, baina... A ver, txoin, aizkin abil. Hasi beti. Eski ez? Ez que txosnetan beti bilatzen da gotea, gune seguru bat izatea, ez? Honekin ez dut nahi izan jeka ez deni segurua. Bai, hasi beti, hasi beriz beti. Baina, claro, zuek gozu bat iken feminismoarekin, ez? Ba, ez dakit, gero hor, igual, ez, a ver. A ver. Ja, ulertzen duen. Bai, feminismotik urrun txo daudela. Bai, bat, jeka eseko asko igual ez, baina bat igual bai. Baina ez dakit, zago zentu asko. Netzako ez da arazoa feminismoak bat egin edo ez, Ja, ez. Gehiago zenden zure jarrera, o monozagit. Nola? Osa, igual jokatzeko moduak. Bai, zatik igual zu etzaude feminismoakin etzaude lerrokatuta ideologikoki, baina gero zure jokatzeko era... Bai, neko... Eta alderantziz. Igual zaude identifikatuta eta bat egiten duzu feminismoekin, eta edo gotzu jarrera batzuk, igual aldinak ez izan oso narrerrek. Bai, oso adoz. Horren arira ere, feminista arrazista asko daude, Bai. Eta klasistak. Venga. Oazen lagunak egiten garretxera. Orduan, bueno. Orduan? Orduan gure seguro da. Orduan hori, lehenengo harria jaurti dezala pekatu gabe dagoena, inorrek. Orduan betoa fuera. Zuak ze betoa eralde edo kontra? Bai, ez dakit baina hori konpondu egin behar du. Bagien errazago da etaren aldea la kontra. Ja, igual erraza ba. Bai, venga, zengu, nola, ronda. Vale, Tor, venga, etaren alde o kontra? Alde eta alde. Olo! Betoaren alde eta etaren alde. Hostia, ze polita, Kamiseta badakazu ere. Etakoa nintzen. Bietan jarrai. Baina, hola, zuk baten beste batek esango du alde kontra, berzuk, zer. Gora, beta, militarra. Beta ez, beto, barkatu. Zure beta... Zer diozu? Ni etaren kontra eta betoaren kontra. Kontra eta kontra? Bai. Zuk ez dakazu EH Bildun etorkizunik ez? Ordena alde zen bardu. Hombre, gaur egun etorkizun edukitzeko zentzu dauka etaren kontra zaudela esatea. Bai, hombre. Hemen utzi behar dugu orain denok torner bakarrik. Etaren alde. Bai. Ez politiko kizuzena da, etaren aurka, eta por supuesto, ni Pancho eta Peioren atzetik beti. Ja, Pancho eta Peio, baina alde. Eta Inotu Lorrieta, tío. Inotu Lorrieta, bai, hori baino guapo hori sinatu du nika. Vale, orduan zuze, nire iguala esan duzu? Zu Albertik ere bai. Nire iguala esan duzuzuk? Kontra eta kontra? Ez esan duzuzuk? Nik kontra eta kontra. Baitu, kritikatu zaitut eta... Jode, horregatik, baina hain zerbait diferentea, esan duzu. Nire igual kontra eta kontra. Kontra eta kontra, Buah, ez ala ningu ardibeltza du. Ardibeltza, Bale, hori justifikatu. Baina hausik esan du politikoki korrektua dalako. Junda... Eta hauek ze sinatu dute ba. Ka, baina... A ver, oza, publikoki abitzitz egiten. Ia da. Zati ba, alde? Zuetan alde zatik. Ondo ongo zen ikustea ber nola esan zioten hauei sinatzeko manifestoa. Akien esan zioten, ez gozu sinatzen, Twitterren egingo izugu kritika bat berreuntxitakoak, que flipas. Ja. Baina igual betoaren kontra ere bai, Betoaren esan du kontra. Bai. Kontra zinean, oen dela... Hori, bai. Vale, bai ez datu egitu ezu, konfirmazioa bezala, ez? Claro, ni Betroren kontra nago, Betro baldin badago. Hostia, igual ez dago. Claro. Igual ez dago. Eta etaren alde, ze eta. Etaren baldin badago, eta ja ez dago. Kauze eta. Ze jan behar dut 50 urte jan behar ditut, ez? Esaten bagut alde. Ja, txuria hobeltza, ez? Orain gainera. Oraingo etaren alde.
Hostia, Susa originala, zu oraingoetaren alde zaude. Oraingoetaren alde. Eta betoa, oraingo betoaren alde. Oraingoetaren alde, hori da. Hori hona da, Orain eta hemen. Egongo dira oraindik elkartzen. Zitu getakidea. Soziadian. Bai, egongo da zerbait, hor. Soziadian. Zerbait egongo da, bai. Bai, afaitxo batzuk eta, ez? Bueno, eta gartzelan geratzen dienak, ez dira gutxi. Ja. Bueno, ez dira gutxi, baina gutxi da, ez? Egun da piko. Bueno, Sarek esan du, ja bukatuko dela, Bilboko urtarriko manifa, ja azken izango dela. Bai? Mobilizazioa hundietan. Ez dago beharrik. Osea, nazio mailakoak, handiak. Bai, Gero herrietan eta hori bai. Bakarra egiten zen, Ja. ja kalea zapaltzen edilako, hien gehiengoa, edo zapalduko dutela. Bai. Bai. Jo, gure herritxan badago bat, ela dakona preso eta berez kanpoan egon beharko zanaia. Ela dakana? Bai. Vale. Bai, ez da. Bai, hor txistia da, zuka, baina ez atrebidu. Bueno, uste dute, bai, ez, bueno, gaixori dago, eta berez kanpoan egon bezan da, ondio barruan dago. Bai, nik ez dakit. Bai, igual hanka sartu dut, bueno, gaixori dago. Bai, nik ez dakit. Ez. Nik ez jakitea ez dago nahi esan, hanka sartu duzunik. Aldoz joakin zerbait nik ez dakidana. Bueno, bai, igual, ela ez dakit, baina gaixo oso gaixori dago, eta zingu ba. Aleia, Bai. adostu duguna da, betori baldin badago, kontra kenduta tornea. Bai. Eta zenbaute grupo guztia, eta hauek ez dia jungo jatxon, eta jotzea, o bai? Bueno, Grupoiek. baina... Osa, deituko dituzte, edo ja lerratu dira, oso argi. Manifestu, Bai, osea, ulertzen da, betoaren kontra saltzea, ja lerratu ditu. Per sekula sekulorum. Hola, interpretatzen da. Txosna batzordeetan eta horrela, ez? Ez, simplemente oin apoiatu dute gai konkretu hortan, ez? Osa, toti nik ez dut ikusten, bueno, neurre iritzea dira, baina ez dut ikusten... Jarraituko dula juten txosnatara liburua sinatzera. Baina besteek... Ja, toti dute gombiatuko, ez? Zergatik sinatu du totik hori. Osea, bueno, artista jendearen bila Artista jendea. Bai. Zerbait egiten duna... Baina ondo ongotzen ikustea... Arte mundu bat. Zerrenda ikustea filmatu ez dutenen zerrenda. Ondo ongo zen ikustea. Imaginatu, 5.000 pertsona, 5.000 artista. Hor dugu. Argiak ez du filmatu? Argiariz diote galdetu. Buah, etza ede inor. Etza ede inor. Baina egin nahi dituzte, pues, kultu... Eta bertsolariak eta badira tartean. Claro, es que idazle eta bertsolari zena konpartitutak adutenak, bai, zu Alberti bezala, tori. Baina, claro, txosnetan zen manu, eta zehostea peintatzute idazlek. Idazlek, ez. Musikariak, bai. Gorka Peñagarikano bastante kultureta da. Bai, oso. Galdetu diote? Berari? Bai. Gero galdetuko. Galdetuko. Durangoko azoka ere ez da pixkat la txosna ezberdinak izango ziren, oza, ez? Bakutza bere txosna dauka Durangoko azokan, bai. Eta hor Razineto daukate tokia? Igual ez, Razinetok eta GKS ere ez? Ez da? Bueno, es que GKS bere horretan... Baina, kaos, eragile politikoak ez daukate, ez? Bidez, Gedarrek Zer? jartzen du kanpoan. Kanpoan. Alternatiban ez? Elisapeko hortan. Vale. Bai. Ja, baina eske igual ez da tokia Durangoko azoka eragile politikoen ez, oi? Ernaiek ere ez du ez erokiko? Euskaren euskaraz, bai. Hostia, eta hori eragile politikoa da, ez? Abelgune, ja, egisa da. Eta Bizkaiko foru aldundiak. Hostia. Baina horiek argitalpenak dauzkate. Bueno. Loran, Razineto gazten dian liburuak idazten kotxeen inguruan. Kotxearen mekanika euskara. Eta arderaz. Arderaz, perfectamente. Eta itzulita euskara. Pues orduan. Vale. Euskal Razinetos. Agenda 2027. Durango. Baina, igual ya kamiseta eta tote bag batzuk egin da nahikoa, ez? Tote bag, hori. Horre polemikea. Tote, claro, totik ate barko zitu mereak, ez? Toti bajak, hori bakarrik fantasaioan, Egiten dituzten hilarak. Hostia, baiet. Bere sinadura lortzeko. Bueno. Por cierto, ziburoko azokan ez dituzte ikusi, Hori egia, baina ni zurez. Nik ere ez zaitut ikusi ziburoko azokan, kontuz. Pues gaizki. Eta tor zuri erez.
Claro, bideotan. Bideotan edo argazkietan bai, edo? Ez da, ni... Bertatik bertara ez? Ez que nien ez, Juan, orduan. Pues zu entzako kerrago. Ja. Bai? Bueno, hor kultura hor egozten da, Bai? Joder. Bueno. Ni Durangora joten, ni ziburuan ez joten. Hori da... Hori da mainstream. Hori da. Ja, no. Hori ez du... Osea, gero ibiltzen ez kritikatzen zetak ikustera joten direnak, eta nik egiten du berdina, azoketan. Durangon. Ostia. Azoketan ez Durangon. Eskutatu bezala, nola da hori? Harria botatzen lehenak egin bezala zerbait. Aprobetxatu, oraindik gara izaudela, ez dakizen bat edizio geratuko zezkion ziburuko azoka, molatzeari usteko. Bai, bi gehiago. Gero ja urbilduko da beste esparru batera. Vale. Oraindik txikitasunetik, egiazko kultura, militantia, goxotasuna, gutxi baina asko. Bai, nik berba egin izan didate oso ondo, Baiet. Bai. Berba. Nik uste dirango duela alternatibotasun horrek, hori baino alternatiboago bat egiteko, ostras. Bai, Juan ez dakit gauza polita den o bata digo arpegira, ez dut Ziburu baino alternatibagoa den ez dakit lekuren bat. Bai, hori Durangoko azokako alternatiba. Hori jarretzen aldu, ni aspaldi pasaba. Bai, hori nahi dago lokal baten bezala dago. Lehen hori, bai. Bai. Gara baten kanpoan egiten zen, eta orain lokal baten barrun. Lokal baten barrun, nahituko aspalditik. Bai, hori egoten dira bat ez gizon arrazionalak. Alternatiban. Bai? Bai, gizon arrazionalak liburu azaltzen. Hiper arrazionalak. Eta hortan Durango barruan ze daude, ba? Durango azoka barruan. Enez fijaten hain beste hor. Ni egot fijazio gehiago besteengan, alternatiboan. Ze daude, bestean? Gizon arrazionalak baldin daude alternatiboan? Ez, bestean kreatiboak. Osea, sorkuntza artea pixkat hortik. Eta bestea da gehiago saiakera jatotxo gogorrak. Ba, adibidez, Lenin. Hombre, joder, izaten nun ba. 40 minutuko saioa eta Omendik eta gertu. Por cierto, aurreko baten gara irakurtzen, oin dela hilabete izan zen, eta agertzen argazki bat, ez? Manifa batena Rusiakoa, eta hor zeukaten, euran, pankarta ez, baina hori, eskutan... Bai, afixa bat edo. Afixa bat edo. Eta zeuden bi argazki, eta behan jartzen zuen. Rusia manifestaldia ez dakize, eta bertako afixetan, eta agertzen zen. Putin eta Stalin. Eta behiatun argazkia, Stalin zen. Baina beste tipoak zeukan bigotea eta perilla. Eta Putinek ez dauka bigotea eta perilla. Putin igual ez. Ba, egitu zein zen? Ulyanov. Bai, Ulyanov. Trotsky? Ez, Lenin. Osea, garako kazetari bate jarri zuen Leninen argazki baten aurrean, azpian Putin. Oba. Bai, hori da nivela. Toi triplea, Ostra. Bai. Edo agian amets ese bat, zan. Jode, Putin, Lenin baliz gaur egungo munduan, Ze onda pasatuko genuen, bapatean. Egingo bazu nora tipo reptiliano, hola, kendu maskara eta... Hemen nengon. Peria kendu eta jazta. Peria kendu? Hori da garako kasetera izateren txarrena. Horrelako faio bat egin da ridikulo egiten duzula. Faio hori berandu egin egiten baduzu, pizta ez gertatzen. Bueno. Batzuk joan dira. Oso ondo, gazteak. Ez dakiz zer komentatu du nahi diozuen Euskal Herriari, Ni bai. Bai? Ni galdetu diot A-ari. Hombre. Gola tornero eta biok aditua gara, Bai? Bai. Zikastaro jaso duzu, Asko dakigu. Asko jaso ditugu. Bizpairu ikastaro. Bai? Ezin dugu men kontatu, zehari garatze prozesuan. Ni galdetu diot, justo zuen inguruan. Bai, Bai, zein egin eduzu azte. Osea, gustatu zitzaizun, berando zer zan, galdetzea... Melon, Txajepetero, A ver, Jon. Bueno, azteko ze adimen artifizialari galdetu diozu. Chat GPT uste dut. Claro, ez da iguala. Oso ezberdina da maitza? Hombre, goizero egunkari irakurtzen dut esatea bezalakoa. You know what I mean? Ze egunkari, hori ba. Jabe azindenta esango izu... Zer idatziko duen. Jode, hori ondongo zen konparaketa bat egitea. Urrengorako. Jon Turner Zabala Euskal jatorriko kazetari ezaguna da. Zu ezaguna noiz dizara?
Dauzkatiru ezagutzen hautena. Zu jartzen zen batentzako. Eta argia euskarazko astekari eta komunikabidean egiten du lan batez ere. Batez ere. Beste lan batzu bakotzu? Ez, baina bueno, batez ere. Batez ere hori... Batez ere. Datu biografiko eta profesionalak. Jaiotza, Zumarragan Gipuzkoa jaio zen, 1977 urtean. Zuzena? Bai. Prestakuntza, kazetaritzako karrera ikasi zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. Olo, bai. Ibilbidea, argiaren ohiko sinaduretako bat da, eta ibilbide luzea du. Bertan Euskal Herriko gizarte, politika, kultura eta teknologia gaiei buruzko... Ja joan da. Ja, bai, ez? Zizun bakarrik kirola ningun egin. Bakarrik, kirolaren geopolitika. Aka, onja, bai. 1.600 artikulu edo reportaje baino gehiago idatzi ditu. Hostia, kabroia, bai, Zu bakitzu hori? Ze hostia jakiko nonik hori. 1.000 baino gehiago. Argiako webunean agertzen da, bi kliketan. Egileak Jon Torne. Gaur jartzen ditu. Beak indu lan hori nik ez. Arlo interesgarriak eta kolaborazioak, aurreko arloak etzien interesgarriak. Divulgazio euskalduna. Xorroxin irratia bezalako totiko irratsaioetan modu erregular eta aktiboan kolaboratzen du aldizkariaren eduki nabarmenak eta salak aztertuz. Bai, ez de kabroia. Bai. Osa, gotzu alderdi bat, beste podcast bat gotzu da ez duzu esan? Horia. Osa, gui adarra jaten zabit? Eta baina entego gara? Hoi diria. Monografiko. Monografiko argia. Argi aldizkaria. Bai. Eta bea bakarrik ititu. Tani bakarrik. Nik eta Jose Txok. Teknologia. Euskarazko garapen digitalera bideratutako ekitaldietan parte hartzen du. Moderatzaile eta izlari lanak egiten ditu. Bai, zer. Garo, euskara bildua edo batean harrapatu zaitu. Batean harrapatu naute, egia da. Ondo dago, zure bizitzan egin zerbait. Eta jortza, hola solte, eta nola gainera nahiko pelota den txagepete, beti dauna, ja bilakatzen zara, ja Torner dago jakin badakigu taldean sartzeko. Toma esa. Euskara bilduakoak bezalako jardunalei teknologikoa. Claro, pues hori. Bertan, hauts teknologiari eta hizkuntza garapen digitalari lotutako eztabaidetan parte hartu du. Bueno, listo, urrengoa. Azkena, ja hemen bukatzen da. Presentzia sareetan, divulgazio profil oso aktiboa du plataforma komunikatorio irekietan. Ala nola, Mastodon sare dezentralizatu. Toma esa, Mastodoneko zea bat. Friki bazara. Mastodoneko friki. Harrapazak. Oso ondo. Hori da zu bizitza? Zu hori zara? Hori naiz ni. Baina gero galdetu aldia, eta bizitza personala, hasta zara gehiago zateri bai. Pero bere bikotekideari buruzko daturik bai. Claro, hori. Eta segi galdetzen hor. Nolako aita dela uste duzu. Hori da. Hori galdetu hori dugu. Eso, venga, horrengo. Enbeste aldizitze egin da hortaz? Ja, pena nintzen hor gehiago sartu. Bai, hor gero galdera gehiago. Hori zuk kontatu beharko diguzu. Bai. Bueno. Edo ez. Leninez, etaz eta umetaz. Usted desentitzen dugu lamen. Venga, horrengoa. Baina ja, guztiak gaur. Ez. Bueno. Dosifikatuko duzu. Dosifika bengu igual. Geratzez eskiba mar minutu, zuek ikusi. Vale, a ver. Zema litro ur joan dira, hori... Torner zein den jakiteko? Hori... Seguramente Torner urte osoan eaten duena baino gehiago. Bai? Zema teatu duzu. Ura? Bai. Medikoak esan zin oso gutxi eraten nula. Beitu? Banekinek. Bai. Egunean oain udaran basokada bat. Bai, eran egin behar da, Bai. Hori baki zuen eramak zer egin zuen egako azterketan. Hau kontatu nuen, ez da git. Idatzizkoan gaia jarri zioten uda. Eta bere amak, gure amamak, esate zuen uda, ura baliz bezala. Osa, uda. Bai, bere aman etxean uda beti izan da ura. Bai. Bai. Eta gau, egan sartu zitzen uda gai gisa. Bai. Eta entzun zuen ura balitz bezala. Claro. Depende si etzizun, agian... Claro. Kuela. Ez kolatu ez. Zulo joan zen, ez? Bai. Claro, uda urtaroa zen, baina... Eta gaitxua, egari gabe geratu zen. Eta orduan, taberna bat joaten den zezaten du, baso bat udu, mesedez, zure amak. Eta etxarrian nazen utxa, hori entzun da zuen, utxa. Utxa zer, urari? Bai, edo utxe, ere bai. Txarrin? Bai. Bai, seguro? Utxa eta utxea. Bai. Baina, ez dakit, ni nau seguro, Eta bakizua dagoela teoria bat esaten duena, euskarazko itzarrazko ur itzeti datozela. Bai. Zura, egurra, zura, zua, zura, lurra, ur. Vale.
Zakurra. Apurra. Apurra. Ez, baina bueno hori. Urra fruitua. Seguro. Hori hemengoa da, ez? Eta ez bada hemengoa, galdetu zuaitzak eta arbola liburuari. 6.000 eurotan salgae arien webgunean. Zaten eginean? Hori, eta ningunean. Chat GPT. Bai, kordeko dituzu? Jendea gonda dien tentsioan? Bai, ez dakit merezi du igual, o zu ez egiteako zua. Gure oin aldu dana. Bueno, ez dakit zenba geratu zaizkigun, zenba saio, hostia. Nik ere nahi dute ura eta udaz gozatu. Bai, eta orduan? Zer da, gaur da, amairu, amalau. Beste bat irakuriko? Beste bat? Gaur da, lakosak jokatzen duen egun handia. Hostia, gora Espainia, gol. 6etan, horri izango gaituzu edeno, telebizio horre. Zeinen aurka dauka? Cabo Verde. Zakit euskeraz, Cabo Verde da. Ez dakitzu euskeraz, ez dakitzu nunda gomez. Lur mutur berdea ez da. Ez detuzte. Ni badak inunda gomen gutxi gara bera. Refusiatu batzuek ere bai. Zeba? Bai, orain sare, eman dituzten datuetan, presoen inguruko datuak eta aipatzen ziren, eta ieslari errefusiatuak, besteak besteko. Gare baten batzu kordi pasatu. Ara joaten ziren? Bai. Bueno, Juan, edo gonbidatu joatea, bai. Urrunago, takit. Bueno, dago Afrikan, ez? Oso. Beitu banekin. Bai. Afrikaken ez dagona da ita santua, ikusi duzu eze turra guapo den dioten en Espainian? Ez ikusi? Tur, joder. Bira bat eman du. Bernabeun eta guztia onda. Tipo hor, eta Espainiako kongresuan hitz egiten. Hor, Batman txuriz gentzita abortu ez etxarra da, eta izar, eta bere abezalakoak ezin zarete izan, apaiz. Etitzen dut, baina ez? Ja, bueno, behintzen ez tozu abortau izar, ez? Ja. Ez toko, ez. Eskerrak ez tozula abortau oin dakotzu umetxo bat bizirik. Bai. Abortau izan bazenu? Ja, hori, oso txungua, ez? Ez abarkatu? Ez nabil zuri manipuleian ez jarri jo. Kongresura gonbidatzea aita santua, ez? Herrialde laiko batean. Eta ondoren, 7 minutuko txaloaldia. 7 minutu. Belarrekin eta eskuekin. Ja. Bai, eta zati bat. PNB, Etxe Bildu, Baitzea. Danak, salbu, Benega? Baina nola ingo zioten txalo. Zein da Benega? Eta esku ama eta hori guztia. Baitzea. Boikota egin duten bakarrak esan ez ze hostia pintatzen du. Pederazten zetako buruak, Espainiako erakunde publiko nagusian. Eta orduan ez dira jun Podemitak, edo Podemita, ez dakizen bat iren ja, ez dakit pluralean itxegin aldan, o singularrean. Eta galegoa. Eta Etxe Bildu bai? Etxe Bildu bai. Eta zabaldu... Ja, badaki integratzen, ez? Instituzio formaletan Etxe Bilduk. Bai. Oso ondo daki integratzen, ez? Eta santuaren gonazpian, bai, antza. Ja. Horregatik dago PNV-tik eta gertu gore, bai? Integratzen dakilako. Bueno, Pradales incluso, claro, zintzen egon. Baina joan da, Kanarietan aino gainerako lehendakari autonomiko guztiak, berekin ere, horregoteko... Kanarietan, apaizakin, osea, aito santuakin. Bai, onda. Ni baina ezagutu nuen tipa, Euskal Herrikoa, eta masturratzen zen eskuarekin, eman zion eskua aita santuare. Bai. Bueno. Beti, bakoitzak egiten du borroka aldun... Bai. Askan bitartekoekin, ez? Kongresukoek bezala, ez? Ez dakit, zatik ez dakit ze eskurik... Gehienak. Ez dakit, nik ez dut ikusi, oza hori ez dakitzu, izar ezin duzu... Oza hori da oso gratuitoa, inferentzia hori. Ez que normalean beti esku bat egin masturbatzen, ez? Masturbatzen da. Bai, gizakia. Zeusak eta masara beste eskuakin ez du funtzionatzen. Ez, arrar izango da, Bai, arrar izango da. Ordoma, bueno. Eta gero, baina esku ere ematen denean eskuinarekin ematen da, ez? Eta kontu egita jente gehiena... Eskuinarekin ematen da? Bai. Eskuina bazara? Ez, eskuinarekin ematen da. Beti? Bai, ni eskertia naiz eta eskuinarekin. Hori da, zer rollo labana eskerrean... Eta zardezka eskuinan? Osa, lege... Edo arabeak ipurdia beti eskerrarekin, hemen
garbitzen dute, ez? Bai, baina hori agian sinismen... Arabe orokorrean, hola. Bai, orokorrean, bai, ze ba? Ze. Alegia. Arabeak irai. Mostak arabe, bai, nik uste arabeak dela. Inkesta bat egin zuten nuen dela gutxi, banaka arabeak. Ez di arabiak, o? Marokotik Afganistaneaino, a ber, kaka nola egiten zuten? Kaka ez. No, egin ez. Eta gero, nola garbitu. Ja, behin galdetzen ezita. Ja, igual ez dia arabiak. Arabiak sauditak. Eta giti. Igual... Ba, bakizu zintumatu bartzen diren? Oso ondo ekarrita. Oainatea da ikerketa bat, esaten duna, hegaztiak masturbatzen diela. Bai? Oain arte, pentsatzen zuten zela nola animali batzuk, bueno, gure gandik hasita. Bonoak. Gatibutasunean, bazten diela gauza rarrak egiten. Adibidez, otxoak, nik hori ikustetak. Bueltakata. Eta, bueno, seguro, ni sartzen banaute ziaga baten hogeita mara. Bueltaka edo txori bueltaka. Ez que raro dena, ez da bueltaka, raro dena da, hor leku itxi hori. Orduan, leku itxi hortan, kanpoan egiten duzun hau da ibili. Hori da. Eta baina arte, zientzilariek oso auditua direnez, pentsatzen zuten, pagiatzia, hegaztiak, horren zea basala. Baina ez. Kaiolatan egoten dian perikituak eta bakarrik altziala. Perdurari aurre egiteko eta eromenan zerretzeko pajeatu. Zehaztu da, argitu da, ez, are gehiago. Pajeatzaiagoa diela, libre bizi direnak, gatibu daudena baino. Eta azterketa egin dute. Segurezki urteak hori lortzeko. Ez dut ulertu. Parra egiten zen duten arabiar guztiei kaldetzea bere eskuerekin galutze duten kaka. Bueno, beste batzuk egoten dira hegazti begira. Aber noiz, eskuerekin ez. Baina... Ez dut ondo ulertzen zati gauza bat, hegaztiek ez daukate sakila, eta ez dakit klitoiza daukaten. Baina nik uste dut ez. Orduan ez dakit zein den mekanismo. Claro, ez dakit igual daukate kloaka, igual kloakan igurtzi eta jazta hor plazera, igual plazera hor. Igurtzi. Irakurri nuenean igurtzi kontua ziren, bai. Gaina gustatzen zait. Ecology and Evolution aldizkaria da hori atea duna, hemen ekarri da puta duta. Eta gustatzen zait erabiltzen duen termino bat, jokabide hori, pagiatzea, espezie askotan agertzen dela, gaztien espezie askotan agertzen dela, eta bere ohiko sexu errepertorioaren parte da. Zure repertoria, zer dakazu zuk? A ver, atera ingo du, maigaina jarriko nire repertori guztia. Zer dakazu katalogoan eskaintzeko? A ver, nik eskaintzeko daukadana da interakzioan arabera, ez da... Eman eta hartu eta eman. Horren arabera, nire katalogo ezberdina. Ja. Imaginazio asko erabiltzen duzu? Ni nago deseatzen, ordu eta emateko. Ni zaiatzen ez. Imaginazio baino importanteago da, imaginazio hori aurrera eramateko prest dagoen pertsona bat aurkitza. Oso ondo. Horrengoan txap GPT-erako, galdetu, txap GPT ze galdetu barren tornarri buruz? Aita... Zemozko aita da? Zenbat pajeatzen da? Masturbazioa hegaztietan ematen den bezala, Zumarragan ere, hori galderona da, gertatzen da? Eta beste ezin zan, horren esaten nintzena? Bueno, bi horiekin. Hori. Nik egin behar du, lan hori nik egin behar du. Bai, zuk ekarri baina txat GPT-rio, ez que nik ez du dominatzen hori. Horren probatu txinokin. Txino? Txinokin. Txinoako izena? Balearena. Barkatu, txinatarrekin. Dipsik. Hori bajau nun eta izen ingelesa da, ez? Bueno, a ver. Txinoek izen ingeles edun bat eta dute? Nahi dutelako mundura zabaldu eta momentuz, hegemonia kulturala. Eta hola izan da diem ez ez. Txinoek, behin hizkuntza hegemoniko bihurtzen bada. Zer. Ez dut nahi hori ikasten hasi, nik. Nik ikasten hasi ez, baina, bueno. Zen edut ingelesare, bueno, zu moldatzen zara. Claro, es que nila badakit, orduan, claro. Es que hain best hasi txino ikasten. Ja, gaixua. Mandarin. Mandarina, gainera izango da. Bai, mandarina batua bezala, ez? Bai, hori da. Bueno, ez da batua bezala, izango zen, bertako igual dialekto hegemonikoa bezala igual izango zen. Zati, batua artifiziala da.
Baina mandarina ez da izango artifiziala igual. Hori, Gipuzkoara bezala, ez? Gipuzkoara eta mandarina zanida dira. Bai, zentroko jentia. Hori, zentrokoak. Vale, bueno, Turner ordu izagoen sexua zitzeiten hasi galako. Ja, ordua ikusietan. Beste galdera zen, Turnerrek ziritzi dakan polimaitasunari buruz. Egin dituen parte hartze guztietan. Vale. Abez esaten dizun, txaskepetek. Vale. Galdetu. Vale. Bueno, eta hemen, Betoren aurka agertu denez gehiengoa, pues kanta hori jarri berkoa. Vale, ba. Ez? Bada garaia. GKS eta beste nola da? HKS. Bai, ni pentsatzen beste esaten oso gulera ernai olako zuzen. HKS, GKS eta ETS, txosnetan. Hori da. Herriko plazak begiratzean txakurrak daude lasaikalean zein dira haiek, zein gara denok ez zaituztegu nahi hemen gaudenok Zurito batek apar gehiegi kaleak baita ere utzegi Pareko plazak begiratzean indarrik ez da lengua parrean Denok gabiltza ez gaude denok Ulertzen aldu hemengo inork Guretzat berdin dira eguna eta jaia dena bihurtzen dugu borrokarako gaia Guretzat berdin dira eguna eta jaia dena bihurtzen dugu borrokarako gaia Denok dugu lekua Orain bada garaia Arditzagun eskuan ordua data Geltzataraia Zein da zure naia Denok borrokan geldirik ezin Egun eta jaia dira berdin Denok gabiltza ez gaude denok Ulertzen aldu hemengo inork Guretzat berdin dira eguna eta jaia dena bihurtzen